Bueno, oso interesanti egon da, nik ez neban askorik itxoten ikastarotik ez nebala itxoten ezer, baizik eta ez nekizen tema hori. Temak dira titulo batzuk, eikako desbinkulazioa eta adibidez, ero olako fizikoa ez, da ezekiun zer dan. Da, gero ikusi daunen oso interesante, 5 ordu egunero harin jako eta kasik egun guztietan ordu bizak gain ditu den duen. Osake nik uste dut balizako izan dela eta oso ondo pasatuko da. Bueno, pentsate dut, kursillo honek, txarla honek oso interesgarriak izan dizela, egoera barri hontan, pizkatxu bat, trantsizio etxeko, oso dinamiko izan da, beste lankide batzukin euren iritziak entzutia eta niri bentsate asko balizio izan hau. Eta pilo bat gai ikusi dauz, interesgarriak danak, batzuk pizkak interesatio besti paino, baina orokorrian oso ondo. Animaten zaitzuet, etorteko, ze benetan peni balizio dela etortia. Ni ez nabi herrien, baina bebai animete zaitzuet, ze petzetot aberazgarrexe dela, ez naban betzetan honen beste gauza eta hain dinamiko izango zanik. Osea, anime dudanok, hau kursigu dugu itxeko. Ni ondino bierrina, baina oso positibue da eta animatzen zaituzte dan hori, honako talde dinamikuetan eta onera etortzeko. Animete zaitzuet eta ni penatan naze lehenengoko kursillo galdu nineban, baina kontosti eta presto merezi da bela pena 3 kursilloa.